patxi diarti libarren naiz, hiriburukoa naiz. Gai desberdinen inguruan ari naiz, lujalde antolaketari buruz, rodan errekotxekin edo irigunearekin, baitare lujalde diagnostikak nik ere maiten ditut txiontan. Beatoki ekonomikoa edo laborantzaren beatokia deitzen dugunare nik segitzen dut. Laborantzaren nondik norakoak zibilakaera, eta gero xantier kolektiboagoetan ere parte hartzen dut, dela paka garaian, lujama mementoan ere ala. Laborantza errikoia, laborantza iraunkoa da, beraz iraunkoa ekonomikoki, sozialki eta ingurunan menari dira. Txiuntan lehen bazkaria izan zen, kasaka ginean nintzen, nuen bazkari gamelari prestatu eta hori nahiz joan nintzen salat piemontez baten txeka, horako entxera da paketa plastifikatu batean laborantza industrialenetik eta eraldaketa prozesu industrialenetik ateratzen den zer batek egin nuen. Denak so egin zidaten, so egin zuten platera, baina neok ez zuen defrakan. Dudarik gabe zer giltzea eta serioskiago euskara. Gure hizkuntza hori da tradizione bat, uste belaunaldiz belaunaldi transmititzen duguna. Gure oitu eretarik noblenetariko bat.